Ongi etorri, Mikel. Eskerrik asko, Ruper. Lazer handia mezua zote. Ez da posible. Zaioa, zurekin hasiko dugu. Bueno, baina ikuste duzu posible dela. Ba, posible da. Kasu honetan, Mikel Urdangarin, gure zaioan. Ongi etorri gurera, Mikel. Eskerrik asko. Zer modu zaude, aizkide. Egon lehik, hobeto. Bai, posturia gati, bueno, esatu zu. Posturia gati, bai, posturia gati. Bai, Mikel, Bizkarraz, kontraktura eta torri nazta, txarro bat. Bai, ba, nik ez dizu, ba, masaki emanen. Zepena. Nik ez bintzat. Kabuna, letxe. Egi alda, pasaden ostiralian, ilia moztu zenuela. Bai, baina esan... Hona etorteko. Ia da, baina lagunek dino ez tala igarri. Ez da igarri? Ez tala igarri. Ah, Mikel, txisteren bat aguantatu behar izan duzu, zure abizena dela eta... Zose bai, zose bai, baina... Ez da importa. Ez da importa. Gure abizena... Zorri zegoen, gure abizena ederra da. Ba. Personan gainetik dago. Personien gainetik, ba. Eta lapurtzen hasi aurretik eta askozaz lehenagotikoa da. Baki zuz esan nahi da duen. Urdangarin. Bai, bakizu? Ba, baki, ze esan nahi du. Ez, ba, ze esan nahi du, ba. Bentsatzen ari zen hori, ez, bentsat. Beste zehose. Beste zehose. Bota, Mikel. A ber, nola da, ia. Libro de apellidos vascos zen irakurri neban. Bai. Zeran zen, aintzira, urra aintziran gainean. Oino. Urra aintziran gainetik, edo gainean, alako zehose. Zer ditz, esan buruan zeunkan azta. Ba, ez zan, ez, ez zan, zaru diferentia izan. Mikel, inoiz pentsatu alduzu, dios, nik gustora ez gunduko ninduan infantarekin. Sekula ez. Sekula ez, eh? Sekula ez, ez da. Ez da dirurik horrek ekarreko lekuena konpensatzeko. Eta Mikel, zaila alda, haue ireki gabe kantatzia. Zaila, gatsa. Ni sekula nazaiatu. Baina zaila izan bada, seguro. Ba, niretzat ikaragarri zaila, niretzat haue ireki bai, kantatzia. Bueno, baina zuk haue irekitzen oso, ez pentsa. Ba, desiunte, gainera. Ba, bereziki. Bereziki. Bueno, Mikel, bukatu nigaz abesti hau, la beso morro, la beso morro. Ezin leike bile. Ez dekolako. Mozdu, ez dakik gula etria eta. Inoiz hartu alduzu lo, zure diskan bat entzutek. Jakina baietz, bai. Ba, askotan. Dormidina baino beto. Dormidina, gintonik, hogena, dormidina ikonuna gintonika. Gintonikak piztu iten dau, eh? Ba, ez duzetzera, de ginkaz, gintonik. Zerreza ona. Zerreza ona. Tostada. Tostada ez da beharrezkoa. Ez. Gineus... Danetarik, baina izan ba, maitasun ezinekoa. Maitasun ez. Artizaua. Zaindu, Mikel, zaindu maite duzun hori. Bai. Bueno, eta... Ardin. Nire diskoren bat entzun alduzu, inoiz. Zeratik galitzen ez da zuera. Ez da, ba. Erosi, entzun ez, erosi. Erosi, bebai. Pirateatu eta handuzu. Gastatu duaz, eh? Gastatu duaz, neure dirutxuek, zeure diskoetan, bai. Erki, eskerrik asko. Zun nirek erosi alduzu. Nik bat ez. Ez. Kaburri bat zara. Nik nirea bakarri eros duen ditut. Kabuela, letxe. Eta entzun? Entzun ez, dena, nirea. Koiti beragua. Hori endogamia da, eh? Endogamia topa da. Mikel, eskerrik asko, gurean etortzea gati. Plazera hondi izan. Gizon. Gizon, bai. Gizon, zu bai, gizon. Gurutik oinetara. Hoi da, oinatira. Oinatira, gurutik oinatira. Txantxikuna ez ni. Erto, eskerrik asko, Mikel. Apar, Ruper. Nire, ez da posible txokora etortzea gati, eta orain, zuekin, danokin, kontrako news, euskiza eta plazaola eta hori egin. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko. Posturia, bolutia. Posturia, erabat. Txingurritu, eutzat, besoa. Total.